Esti Urresolarekin gaude, gure saio ongi ezagutzen duena, eta azkenaldian alfombra gorriak eta sari kontuak ere ongi ezagutzen dituena. Esti, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduzko da zuretzat Euskal Zinemaren galan parte hartzea? Poza handiaz, uste dut badaukagula zer ospatu, eta gainera nola aurten natorren sari bat ematera, horrek postasun handiagoa ematen dit. Ze saritan hori emanen diozu? Bueno, Elena Iruretari emango dio saria, así que oso horre handia da. Bueno, bera bezain aktoresa puska bati egiten zaion omenaldi hontan parte hartzea. Zinemira saria jasoko du Elena Iruretak, zuretzat zer da, nor da Elena Irureta? Elena Irureta da erreferente bat, nik uste dut oso aurpegian hitzak erakutsi dituena, bere karrera osoan zehar, miresgarria, emakume bat, gainera mantendu ahal izan dena, ez? Bizitza osoan antzesten, hori baino... Zaila gonik eta zaila da hori horretak. Horregatik nik uste dut badela erreferentea Euskal Industria guztiarentzat, emakumeontzat, antzez eta aktoreentzat eta danontzat. Erreferentea da eta bazara zu ere eta zure lana ere. Zenbat gozatzen dugun egiten duzunekin, ez 20.000 espetadore jaspelia bakarrik, gainontzeko gauza guztietan ere, zenbat pozten garen esti, jasotxuzun sari guztiez, nola zaude gaur egun, alako zurrunbiloan eta gero? Ajea pasatzen, pizkat, baina orain oso momentu gozagarria da, ze gogoratzen dezu dena, ez ditxu, ez, eta zaporetsu, oso pozgarria izan da ibilbide guztia, eta orain baretasun eta lasaitasun honetatik are gehiago gozatu dezakezu, ez? Eta lasaitasun horretatik ari zara, zerret berria sortzen guretzat? Bai, ari gara, gutxinaka. Segi hortan da gozatuko zaitugu, urrengoa eskaintzen diguzunean. Mila esker eta ongi pasa gaur, Eskerrik asko. Ikusiko zaitugu Elenari ematen saria. Agur! Gero arte. Aio, hortxe ba!